ametsak ez nanagoenean, eta ezin loak hartu. Bueno, hau gure lehenengo txoko, azaldu pizka bat zer den umeek eta baita gurasoek ere honetan aurkituko dutena. Zientzia tailerra da, egunero tailer diferenteak egiten dugu. Gaur izotz lehorra, Blandi Blue eta EMEA landuko dugu. EMEan lantzen dana da gravitatea. Blandi Bluearekin geratu naiz. Posible izango litzateke 11-erako bat egitea? Bai. Lehenengo da lontzi hartu. Bai, lontzia, gero boraz apurtzu bat botako dugu. Opa. Gero, mume bakoitza kolore bat. Berdea, 11-aren kolorea. Vale. Autobombo pizka bat. Bai. Bueno, boraz eta kolorea nahaztu, apurtzu bet, eta azkenik PVA. No, umei azaltzen daki, hemen zenbaki batzu dauzela da, zenbaki, onera arte. Bata erdi. Nantzik. Gaztetan da, eta apurka. Blandi Bluea sortzen da. Badaukat nire Blandi Bluea, orain bai, haurtzarora itzuli naiz. Jurassic Parkean murgilduko gara orain, ezta? Zer da hau eta zer egin dezakete umeek honetan? Hemen, karrera txapaz bat, egin behar dute zirkuitu guztia txapegaz, eta heldu atera diren tokira. Txapa boloetan jolastera, txapegaz bolo guztiak bota behar dute, horrela. Bueno, igual pizkatu beto. Eta botatzen badute guztiak, hobeto. Ikus dezagun, zelan egiten duzun, Bai. Ez dago gaizki, baina hobetu behar, ezta? Bai. Askotan etortzen zara txiki gune honetara? Bai. Hemen, guztiak dakiten moduan, borobil hau, bota, eta saltoka hasi. Oso ondo, Estilo bikaina. Elkarrekin hankaz gora, buruz bera jartzean, tunelean sartu eta irrintik astean, itxilorekin putxera egin dizudanean, begietara begira, hausen nahi dizuteza. Irabazten, galtzen? Ez, Irabazten ala galtzen? galtzen. Galtzen? Eta zer, ez dutu zer egin behar hori aldatzeko ala? Zuzein taldekoa zara? Atletik edo zein da hau? Aleti. Atleti, eta zuzein zara, ze jokalari zara? Zuzeu zara, ezta? Beste txoko batzuetan izan gara, baina honetan dago jenderik gehiena. Beteta, bai. Atxogue bai, jendez gainez egon da, eta, bueno, gainera guztiak ia mutilak, futbola. Ai, hori izan behar nuen, danak mutilak, zergaitik hori? Bueno, igual txikitatik, ez? Izan da, irakatsi dioten zerbait edo, eta bueno, ikusten da txikitatik bekara. Ja, oraindik ni neu sartu behar naizen, neska bat egoteko barruan. Gure baduzu sartu. Ea alduzun beraiekin eta... Nordoa irabazten? Egu. Seguro? Zuena zer da? Hauze edo bestea? Hauze. Eta zein da zure taktika edo irabazteko? Zer bereziak... baina hori truko da, nik jolasten nuenean esaten zidaten horrela zela egin, Zuk bai. Koloretako ametsak ez Ikusten dudanagaitik, oraindik aititek irabaziko du, Bai. Duzu hau, eta sartu. Eta sartu. Para evitar cualquier robo, Baina nik por favor, manténgase alerta ez dut asko. y siempre mirando los bolsos. Ia beste bat, hirugarrenean. Para no tener un disgusto. Oso ondo. ikastean,
Bitxilorekin putxera egin dizudanean, begietara begira, hause nahi dizut esan. Gaur gaude egiten... Zer gaude egiten gaur? Zer gaude egiten gaur? Arrainak. Arrainak? Eta hau izan behar da arrain bat? Bai. Momentuz ez dauka arrain itxurarik, espero gero hobetzea. Eta zelan egiten da arrain bat? Ia, erakutsi guri. Asko arraina egiten gaude. Eta zelan da prozesua? Lehenengo eta behin zer hartu behar da, zelan doa? Botilekin, gometzekin... Eta gero zer egingo duzu arrainarekin, itxasora bota? Ez, hor kaskat egingo dugu eta hor esposinoa jarriko dugu. Ah, erakusketa egongo da orduan. Bai. Eta zurea politena, supongo, izango dela. Ah, ez da izango politena. Eta, hause, zer da hori ba? Medusa bat. Ah, oza, dana itxasoarekin lotuta, ezta? Bai, bai. Agizu aurten gainera asko daudela, ez bota itxasora, Badaukago, baditugu nahiko aurten. Laster ja puzgarrietan izango zarie. Gogotxu? Pero etortzen zarie ona, ala zuen lehenengo urtea dau? Beste batean etortzen naiz, baina beste batzutan ez. Eta, zein da zure txoko favoritoa? Barrakak. Barrakak, baina barrakak ez daude txikigune honetan. Dino, txikigune honetan, zein da zure gustokoena? Intxableak. Koloretako amesak ez nanagoenean, eta ezin loak hartu gaua iristen denean. Lastar izango zarie orgoian, beldur zara, ala? Ez. Zer da, zure lehenengo urtea ona tortzen zarena? Ez, bigarren. Bigarrena da hau. Eta zein da guzti hauen artean zure txoko favoritoa? Hau. Hauze, abiadura hartzen duzulako eta. Bai. Eta beste guztien artean, zein duzu gustoko? Hau. Hau behin eta berriro, goiz oso hemen. Behin eta berriz botatzen, ezta? Bai. Mira, waka waka, mira, sangre, porque esto es África. Zakiraren abestia bai, baina Marijaiarena ere jakingo duzu, ezta? Zelan da Marijaiaren abestia? Marijaia bera, Bilbora etorri da, aste nagusira. Marijaia gora, Marijaia bera, Bilbora etorri da, aste nagusira. Pizka bat aldatu duzue, baina igual datorren urterako bertsioa izan daiteke, Bertsio modernoagoa izan daiteke, hurrengo urtean proposatu alkateari, bale? Ai ama, ez dakit nun sartuko naizen. Benetan ezaten dizuet ez didatela nahikoa ordaintzen saltza hauetan sartzeagatik. Bagoaz gorantza, egia esan, hainbeste urte eta gero beldurra eta dana ematen dit. Igual lagunduko dira, pixka handia izango nazaben sartzeko. A ber... Benetan zer nahitek abet. Bai, sartu da, zara bai. Emango diot mikroa kamerari eta sartuko naiz. Mikrofonoa berreskuratu eta orain bai, salbu nago eta kanpora noa. Zan bezala, zelako saltxatan sartzen garen 11ko langileok.